Hemen gauz, Euskaldun batzukaz, gernikarrakaz, eta niretzat benetan hunkigarria da Euskaldunak beti hemen agurtzea. Baina Marta eta Belen irakasleak dira, talde nastu bat etorri da, baina obada eurek esatea ze proiektutan ari diran eta zertan etorri diran Europako legebiltzarrera. Marta eta Belen. Ze taldekin eta zelan egiten ari zarete? Ba, La Mercede ikastetxetik gatoz, Gernikatik, eta etorri gara 18 ikaslekin interkambio bat edo elkartruke bat egitera, Alemaniako Kenneth Winterreko ikastola batekin. Eta, bueno, ba, eurek etorri ziren ondala hile bat, eta gu etorri gara oraintze astelenean, eta, bueno, astetxo bat bai pasetako astelenean joan gara eta. Ezto. Belen, gaur egun ja ikastetxetan ere ba naste anistasun handia dago, ez? Bai. Bera, erantzuna emon behar saio anistasun horri ere Euskaditik, ez? Bai, guk egia esan, ba talde oso anitza daukagu, egia esan, 10 euretatik guk ekarri ditugu 20 eta erdiak dira ba, etorkinak baita, eta gure proiektua da inglesa ikaste, ingelesa menperatzea, ze proiektuetan bat trilinismo badago, eta orduan ba, helburu horreken. Gero baita, ba, bueno, ba, buruak eta irekitzea, bai Europara eta bai mundu guztiak. Ba, ikusten duzuenez, Euskaditik legebiltzarrera, baina helburuekin, anistasuna, integratu eta guztion artean aurrera egin eta ingelesa ikasi. Ne, ziur nago, helburu hori lortuko duzuela. Mila esker, retortzea gatik. Mila esker, asko.